Tirar ahora y ya está. Egiten dugu bat azkar. Bai, venga, osori. Zuk esan, azkar edo... Osa, esan nahi dut, azkar orain... Azten nahi zenean, esan denbora... Osa, zuk, azkena zuk aztu da. Baina da, monkerki... Osea, horrela ondo. Atxo egin genuen bezala, ondo zen. Ja, behatuko horaz. Ja, pues nik ere. Pari. A ver, orain, beste... Arazo? Bidali behar du beste korreo bat, Vale. Hori igual abiso eman bezalako. Igual bai. Haber lehenkoan sartzen dira, orduan igual badezpera abiso eman, azkeneko korreo begiratzen. Marisa, joan gara gero abizatzera azken korrea begiratu behar dutela. Bai, azkena. Honi azan, ez? Bai, baina ez egingo duten saioa eta gero ezago dut ez dela. Qui font baisser les miens, avec qui se peut sous-abusé. Voilà les portraits sans retouches de l'homme à qu'elle s'appartient. Quand il me parle dans ses bras, il me parle tout bas, c'est pas la vie en rose. Des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est de mon corps, il n'est pas abonné dans ce qu'on est la cause. C'est lui pour moi. Il me l'a dit. Joan duzula ere bitartean nahi baduzu hasi suabe. Nahi duzuna, Vale. La segunda, la bigarren partea ere orain. Vale, horrekin zen. Vale. Deni damu aflifini. Osa, beste vuelta bat? Ez, da, hori da. Bigarren estrofa gratzen zen. Vale. Bueno, deni damu aflifini. Egin duzu jago zerbait. Ja, zuk egin duzu, lehenen, oza... Ordan ez dut horrela bukatuko, vale. No, joder. Benetan? Ya está. Ezen nintzaile bat? Nonda duda, egingo dut, bueno, egingo dugu... Igual jendea abisatu eta eman 5 minutu, edo zer. Gero pizteko da.
Hautik. Eta antzekiko? Andoni, zer egingo duzu, Zuen zarete aurkezlea. Zona. Ondo. Un positivo es jamón eskatzen da duzu. Esa es por esa. Andoni, abestu. Bueno, hasi bitartean, Igarrek pianoa joko du. Ez broma da, Zer egingo du nik hemen, bai. Zu musikoa zara, Hala, Andoni. Zure txanda. Esta gaia txirula jola. Igarrek jotzen duenean, horrekan zara. Bai, bezalatu. Oye, Hemen, hau zapaldu gabe kontuz. Eta kontatu dezakete hori, Kaixo, egunon guztioi, gu Andoni eta Gorka gara. Eta Gabonetako ospakizunaren aurkezleak izango gara. Bai, horixe da, Gorka. Gaur Koldo Mitxelenako izarrak aurkeztuko ditugu guztiontzat. Hasi baino lehen esan behar dugu gauza bat, mesedez ez izan arduragabeak, distantziak mantendu klasean edo zenbait eurotan. Emozionatuta zaudete? Min paziente nago ikuskizuna ikusteko. Lehen eta Maite izango dira, eta La Vie en Rouge abestuko dute.
Desde que font Besselin, Harry qui s'épelle sous sa boussée. Voilà les portraits sans retouches de l'homme qu'elle s'appartient. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, et voilà la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est travers colère, il n'est pas de bonheur, donc c'est qu'on est la cause. C'est lui pour moi pour lui dans la vie. Il met la vie, la sourit pour la vie. Et dès que c'est la perçoit, alors ça sonne en moi mon cœur qui bat. Des nids d'amour à plus fini, un grand bonheur qui prend sa place, des nids de sable s'affaissent, et à mourir. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, et voilà la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de raison, et ça me fait quelque chose. Il est travers ma colère, il n'est pas vrai bonheur, donc c'est la cause. C'est toi pour moi, pour toi la vie. Dis-moi la vie, la souris. Et que c'est la personne, alors c'est le moment qui Bigarren partea liatu nahi dezatu.
Lasai mantendu. Bueno, lasai. Iba joaten joan nahi, berriro gora. Yo digo lo del teatro. Oso ondo egin duzu, Hirukote. Mesedez, txalo bero bat. Orain antzerkiaren txanda da. Espero dugu oso ondo egingo dutela. 3, 2, 1, akzion! Oye, que no se me ve con el micro esto. Ay, que no me acuerdo. Que no me acuerdes. A ver, si no las montos de todo hija de Vale. Muy bien. El muñeco me lo dejó en la otra clase. Ay, que se me ha olvidado, que se me ha olvidado. Que se me ha olvidado, que no me acuerdo. No me digas eso. ¿Cómo era? ¿Cómo era? Da igual. Que gane. Vale. Chuche. ¿Con patatas? No. ¿Has Unas tengado? garrapatas. Empezamos. Empezamos. Está bien. Es que itxaron más rico. Bien. ¿Has tengado? No, el peluche de Neko. Ah. Ahí está. Bota. Ay. ¿Has tengado? Grande, Neko. Aizkide, nore mutrekarri nauzu, badakizu niri rokiak besterik ez aizkara gustatzen. Iziz, osoa, pere honetan ezkau gai haugetakoa atatzen da eta. Horrelaz bada ikusiko duzu. Palomitak, txikak, flipak eta Coca-Cola. Aizu, Maripezen, eta bokatarik alduzu, Horrelakorik ez, tximar hori. da mutuko zaizu gana etorria, bokata bakar bat jaterik ere ez dago eta. Palomitak daude. Andere bezez, emango aldizkia super bat poltsa palomita? Amatxo, Coca-Cola bat nahi du. Eta ni beste bat mesedez. Banoa, ere izango dago. Hau izagabea, arka minerbiz aktorez azara eta. Jalaxe da bai, nire unai guztietan ederrena. Xamangarriena, Angela Miner. Egon izilik. Pelikula ikusi nahi dugu. Amatxo, Coca-Cola bat nahi dut. Zegertatzen da hemen. Begira, Maria, makina bat aliz izan ditut ba, zure txokotik ezitzeko, zoaz, kanpora, tira! Ala, bai, gora. Orain zertan arituko dute da txoropitonen. Aizu, Jose, zertan ari da gizon hori? Nire pelikula eman behar dute, nire pelikula! Aizu, jauna, palomitan nekin zirea zari jartzen ari zara. Begira, gazte. Hausunenetako feria naiz eta errespetu handiagoa eskatzen dizu. Mukizu hori Coca-Cola lata bat botatzen ikusi zaitu. Amatxo, gizon horrek erratzen jo nahi nau. Baina nola bedurtu izakizu nire alabak hori. Akomodorea. Oi, nire pelikula ematea nahi dut! Lasai zaitez minerbiz, lasai. Ni lan egitera etorri naiz, bai? Eta aprobetxatu egingo dut. Orain zer dugu ba, zuzara esan dizut ba esan ikusle jendeari bakean usteko, kanpora! Kanpora! Alde mendik! Nire pelikula!
Ama, txizaguraz nago! Zuri zilik, umea, pelikula zera doa. Ama, txizagura! Ume gaude hori, izirtzeko! Eta orain zer gertatzen da? Nire txostenak okeres baldin badaude, eskulusa ditzen diote lapurra zinemara sartu da. Baina, zein ote da? Mozorratzen primerakoa da, berdin-berdinak ezak eta edo bitxura. Ara, bi jegi eta fraile bat daude eta. Begira gungo naiz. Ea fraile honek zer daukan. Tontonapiko itxura du eta berbala eduki dezake txanporen bat. Baina, beza liburu bat da. Ez dut uste nengo trukerik asko emango diote. Amatxo, Coca-Cola bat nahi dut! Eska, ez ez bizu. Pelikula bukatu arte itxun bertu duzu. Nahikoa da! Pelikula alder honetan nire burua minezkera etorri naiz. Eta badirudi ez dela zertan hasiko. Jauna, nire pelikula guztokoa dituzu? Egia esan, zine batera etortzen naizen lehen aldia da. Ni otoitzean, bakardadean eta otoitzean bizi izan naiz. Baina mundua ezagutzeko gogoak ditut. Eta noiz hasiko da pelikula? Izo oraintxe bertan denak. Ahoa izi eta pelikula izilik ikusiko duzue. Entzun, denen artean erotuko egingo nauzue. Laguntza, lapurrak! Meza liburu lapurtu egin didate. Zer gertatu da orain? Meza liburu lapurtu egin didatela. Ekarri duzua ziura ez zaude, behar bada komentu utziko zenuen. Ziur nago, poltsika honetan deraman eta orain ja ez dago. Fraile jauna, nire zinen, inoiz ez da lapurrik izan. Hortaz ez dut uste lapurtuko zizutenik. Galdu egingo zenuen, eta orain denok izilik aditu. Aizu, aizkide, zine kontu hau gero eta gehiago gustatzen zait. Baita nire, hemen sekula ez da hogetako azalapartagik izan. Hogeta zeur egon. Palomitak. Amatxo, Coca-Cola bat nahi dut! Izilik egoteko. Palomitak daude. Ene jainkoa, infernuko zuloan sartu nahi. Baina nire bihotzean argia piztu da. Ardi galdu hauek salbatxera bidali nauzu. Seme maitea, pekatu guztiak barkatzen dizkizu. Palomitak, txikleak, pipitak eta Coca-Cola. Amatxo, Coca-Cola bat nahi dut! Zuri zilik, umea! Boraztea aprobetxatu beharra dago. Naztuta nago, frailea behintzat ez da eskulusea. Neskatoa izango ote da, ala Angela Mineris aktoresa bera. Ez dakika, adiego monez. Baina, zu hemen berriro ondotze dakizu ezin zarela sartu, beraz kanpora alde, eta zuek izilik aditu. Zer gertatu da? Zer izan da? Zer gertatu da? Lapurte egin didate! Zer? Nire perlasko koiara lapurte egin didate! Ziural zaude? Baina lapurretarekin kontuarekin altzatoz? Laguntza! Lasai zaitez mierbiz, arropartera erabiliko zitzaizun. Hau gainerizkoa da. Gelako guztei zepai lapurtu baino nire aurrean lapurtu. Ama, txizagura! Izilik egoteko! Nire koiarea! Semea da, maiteok. Bekatuan zaudete. Ez utzi zuen animak bekatuan gatzen. Primerantxo, hau primerakoa. Mesedez, hankak altzatu. Denok hau aitzita, hemen lapurrik ez dago, eta pelikula hasi egin behar du. Palomitak, txikleak, pipak eta Coca-Cola. Amatxo, Coca-Cola bat nahi dut! Iso! Denak izilik, begiarri inspektorea naiz eta hau dena eskulusaren lana izan da. Gezurra galanta nire zinean inoiz ez da lapurrik.
Bekatuan zaudete. Zemela maiteo. Ez itxi zuen harima galtzen. Bekatuan. Salmolagiak eizaga! Palomitak daude. Amatxo, Coca-Cola bat nahi dut. Zilek egoteko, guzteraino naukazu. Hau da. Paper puska bat daukazu eskuineko oinpean. Ama gatzi izagura! Hau da, hau. Bekatuan zaudete, damutu zaitezte. Zeinetan niri bezalako aktore handi bati hau egitea. Hau nahi gabea. Baina, koiara faltsua da eta atzo sargento horrek lepoko faltsua darama. Polizia, baina polizia nau naiz eta. Aizu, pistola lapurtu didate, begian inspektorari pistola lapurtu. Hau bukatu da, denak kanpora denak. Azkenean pelikula ikusi ahal izango dut. A ver. Bai. Sea de muñeco. Qué guapos somos. María. Bai, ediko zaitu ikusten. Hori zaga. Guztiak, fauna horrago bat. Euskadiak, begira. Ze historia hain barregarria, oso ona izan da. Txalo bero bat, mesebez. Historia inbarregarria. Orduak eman duzue hori egiten, eta nabaritzen da. Nire berigunea daukazue. Orain Malen Fernandez de Ocariz pianoa hasiko da jotzen. Hasi nahi duzue. Klase...
Klase. Ze enbidia dut oraintxe bertan. Ze habilitatea daukazu pianoa jotzeko. Niretzako perfektua izan da. Bai, nire ere bai inbidia ematen didazu. Hori egin duzuna ez da erraza. Orain, Douda, Manar, Malak, Ainere eta Maider hasiko dira dantzatzen. Adi egon behar zarete. Entzun dudana da egiten dutela mugimendu batzuk oso zailak direnak. Txalo bero bat. Dinero por eso trabajo con la cara tapada, me siento guapo, siempre estoy ahorrando para tener papo, si eres de la calle no puedes ser majo, no busca dinero y no respeto a papo, si te digas sueña con nada yo paso, voy a comprar un caño atrás y estoy picado porque estoy sonando. Conocido por hacer caso, nunca tengo dinero, negocio soy el más, y de que vas, y yo le desde yo robo porque yo no sé por sonando a todos lados y no hay tocar, aquí no es cerrada, lo mismo siempre hay clavo, el dinero sucio del lado, no es super, siempre te tiran, no más de rico cerrado, por la voluntad aceptar, hoy se cabrera, como splash, one my man, splash, why you run, splash, one my man, splash. Me he liado. Argazkia. Etorri, argazkia. Zaten ari gara, entzuten ari gara, eta itzegin porteago. Nahi duzu entzuten gehiago? Zein da horrein? Zebaintza hain ona, eta zein ondo egin duzue. Bai, benetan, oso ondo egin duzu neskak. Dantza hau eta ondoren, Diana Gabriela Mendez Tenorio eta Marina Kangai All I Want in Christmas abestuko dute. Onaino agertu gara. Ai, Marina. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need.
I don't care about the present underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the present underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking. There's upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. I don't know for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on writing underneath the mistletoe. I will make a list and send it to the North for something neat. I'm just gonna stay away to the magic prison cliff. 'Cause I just want you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. And it's so bright everywhere. And the sound of children laughing fill the air. And everyone is singing. I said to Martin, bring me Santa meant to make you want to really need. So bring him my baby to me. I don't want a lot for Christmas. This is all I'm asking for. I just gonna see my baby standing right outside my door. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. Maybe all I want for Christmas is you, baby. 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 Las cámaras están apagadas, ¿no? Ni izan behar nahi zintzoa, niri abesti hori ez zitzaidan gustatzen, errepetitiboa egiten zitzaidako.
baina ez dakit nola 2 edo 3 minutu hauek gustatu zaizkit. Labur bilduz oso ondo abestu duzue. Bai, nik Andoni bezala pentsatzen dut. Orain Mikel Canzado eta Okain González nola malabareak egingo dituztenak. Sorte on, bikote! Zelako krakak dira. Bai, Gorka, hau ez da normala. Oso barrigarria izan da ikusleentzat. Orain Mikel Calzado eta Ekaitz González. Ez. Orain Egoitz Blanco de Anta, rapa bat abestuko du. Sorte hon, Egoitz. Kaixo, ni Egoitz naiz. Debian txeko ikasle bat. Rap hau koronavirusaren aurka doa. Gaixo eta Osakidetzako langile guztientzat. Txinako Wuhaneko hirian mediko ibazten existitzen zela, baina Txinako gobernuak ez zuen ezer esan. Azkar, Frantzia eta Italiara zabaldu zen pandemia. Araba batean telebistan, virus hau gure gana heldu baitzan. Martzan Pedro Sánchezek kuarentenan jarri gintuen, etxe barruan 3 hilabete luze pasa genituen. Kuarentenan geundela, sukaldatu 8 txalokatu, jolas mailak, kirola eta etxeko lanak, musika entzun, dantzatu,
Bideodeiak zutan, liburuak irakurri, telebista ikusi. Denok etxean tranquil, birusa desagertzen. Gabonetan ez dira egongo kabalgatak, ez San Silvestre, ez da Santo Tomas. Etxe bakoitzean 10 bilduko, bestela berriz konfinatuko! Eso lo policía. Me voy. Eso lo voy. La música. ¿Música? Vale. Aya. ¿Cómo? Ah, vale. No, Bai. está... Baina zelako abiadura egoitz, hori ez du egiten ez da Tupak. Ez da eminen ez du zu harrapatzen. Pasamos aquí. Una página, aquí. Orain gurekin Aiaben. Bai. Orain gurekin Aia Benjamet eta Alba Garzia bere dantzarekin txalo bero bat. Pero no puede con mi pompo. Tengo una jipeta, la tengo con la que rompa mi shorty. Puedes con lo que sube para el story. Y adivina quién viene por ahí. Viene Juana, viene Mari, a la bebé, quiere un party, un comer, un cari, fuera del lugar y estamos a romper el que salgo así, cara, me pide tope, porque puede ser que por el culo me tope, no soy bichota, sin salir que toque, no me quieren partir, no tienen con qué, ronca, pero no pueden con mi combo, no soy quien te me rompa, no pueden con mi combo, ronca, pero no pueden con mi combo, y si hay quien que me rompa, que no pueden con mi combo, esperando lo que tú estás culo, hace tiempo que estoy en mi culo, no se te puede
Ia amaitu dugu, orain Larraitz, Haizea, Uxue eta jende asko abestuko dute. Txalo bat, bero bat. Bale. Barkatu, Bale. Orain Sara, Elamri, Nere Careño, Leire Casares, Saio Berasategui, Maitane Rodríguez, Uxue Sandoval, Juleine eta Izaro Madruga dantzatuko dute.
egin duzue, primeran egin. Dikote. Bai, oso ondo. Niri gustatu egin zeitazke. Orain beste liga batera joango gara. Orain batxilleroko ikaslek aleluia bestia abestuko dute. Espektatiba asko daukat talde honekin. Barre pizkala. Bai.
nekien nik beraiek koro espektakular bat izango zirela. Zea hotzain politak. Bai, egia esaterako oso ondo abestu dute. Aleluia eta ondoren Daniela Paredes eta Glori dantzatu egingo dute. Txalo bero bat! Nik ezin dut gaite zer. Nik gorka bezala pentsatzen dut. Oso barrigarria izan da bikote. Ia amaitu dugu, orain Larraitz, Aizea, Usu eta jende asko abestuko dute. Txalo beroak. Ez dugu abestuko, Ja. Dantzatuko dugu, berezki lo hemos cantado. Dantzatu.
Venga. Zelako mugimenduak oso ondo dantzatu duzue. Aktibitate asko daukazu. Bai, primeran egin duzu ekipo. Urrengo izarrak bi magoak dira, Josu eta Ander. Txalo bero bat. Nahi bat. Jo, eta orain izaten duzue. Aurrera toltzarete pizkatxo bat. Ez que ez dela ez que zure ikustu. Aurrera.
egingo ditut, eta hau da nire voluntarioa, eta aukera ditako da. Erakutsi kamarara. Nahaztuko ditut. Eta orain aukeratuko ditut lau karta hau ez da, ez? Ez da? Hau ez da, ez? Hau ez da, ez? Hau? Hemen dago karta. Hau ez da? Hau ez da? Eta errengo biak ez da, ez? Esan zenbaki batetik laura? Hau ez da? Hau ez da? Hau da ez? Eta hau. Orain, hiru kartekin, goian dago erregea, jaisten dut, eta goian jarraitzen dut. Jaisten dut bat, baina goian jarraitzen dut. Orain, zatituko ditut, aukeratuko dugu karta bat. Aukeratu bat. Karta garbuta dago, eta orain, zein da karta? El test de corazón. Orain, egingo dut 3 multzo, eta, aukeratuko da, erakutsi. Canta bonita. Eta 3 multzo egingo ditut, 3 aldiz. Non dago? Flipatuta geratu naiz.
Hombre, Gorka, Josu Euskal Herriko mago berena da, zer uste duzu. Bale, orain lehenengo DBH-ko batzuk dantzatuko dute. Mesedez txalobero bat. Zelako dantza improvisatua, Gurekin orain Aitzol, Oian, Jarel eta Gorka. Espero dugu barre egitea ze haiek txistosak dira. Bi ama elkartu dira eta batek besteari esaten dio. Nire senarra angeru bat da. Hau zera, erantzun dio besteak. Ba nirea oraindik bizirik dago. Katu batek 16 bizi ditu, eta 4 bider lau batek harrapatzen dio. Ume batek bere lagunari nire aitak 10 urtetan ez du hilerek moztu. Zer da, artista bat? Ez, buruzoia.
Zegoen txakur bat, txiste deitzen zera, txiste hil Zenbat gezur daukazu gorputzan? 208, jauna erantzun du ikasleak. Buru gogorra, ez al nizun esan atzo 207 gezur balarrik daukala gisa gorputza? Bai, baina gaur oliba hezur bat irintzi dut. Egun batean, ume bat izan zuen amari. Zergatik sartzen duzu pijama almohadazpian, ez arrugatzeko. Eta orduan zergatik ez duzu sartzen amona. Soldadu batek beste bati galdetzen dio. Zertan ari zara? Zain poliki, nire emazteak ez dakelako askar irakurtzen. Gizon bat kartzelera eramaten dute eta galdetzen dio beste bati. Eta zuk zergatik zaude hemen, eta besteak erantzuten dio, ez didatelako ateratzen uzten. Zelako barreak bota ditugu. Ezin dut geldiko, zelako barreak. Bueno, amaitzeko denbora heldu zaigu, bigarren batxillerako ikasle batzuek abestuko digute. Txalo bero bat. Ez jarri ainatzara, hori irudia. Oye, venga. Andrea. Yo tengo.
El segundo va a salir muy mal, ¿vale? Lo de yo, pero es que el O solo. Sale como el culo, pero vale. En la parte de aquí tienes que hacer O por cojones. Vale, lo tengo que hacer. No, aquí Va a salir mal. I'm not a stranger to the dark. Hide away, they say, 'cause you don't want your broken parts. I've got to be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one love you as you are. But I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us.
Venga, hombre. Bizkarretik helduta. Sosas izan, Oso ondo. Venga, guztiok, begiratu. Barretxo bat. Entzun gauzatxo bat, oso, baina oso ondo egin dituzu. Bai, benetan, oso ondo egin duzu. Ez horregatik. Bueno, zelako izarrak ditugun Goldo Michelenan, ezta? Ez nuen espero maila hau. Primeran egon da, 1000 esker parte hartu duzuen hori. Ba, jende, ja amaitu du da gure denbora. Amaitzeko esan behar dugu, ondo pasa gabonak arduratsuak eta osasuntsuak izan. Hurrengo urtera arte. Agur! Denetan ere, oso ondo pasatu izana, orain hasiko da atsedenaldia, patio ordua, eta izango duzue patio ordua 12 eta 12:30 arte, venga! Orduan, 12:30 arteetan, bale? Mila esker, urte berri on eta gabon zoriontsuak! ¿Qué he dicho? Encontrarme contigo, el detesto lo hizo el destino. Quiero dormirme de nuevo en tu pecho y después me despierto en tus besos. Ciertos sentidos juegan conmigo, sé que pronto estaremos unidos. Sé que otra vez ante mí. Sabes que estoy colgando en tus manos, así que no me dejes.
bien toca.